Mara, mara, ta pasa zaitez. Maian dena sobera da, utziak hemen. Nik dudana, zurea da, hartzazu. Zezue gonak izizai, ez da? Bai, ez da? Iketza izin da, apurtxo bat txarten portet narantzako, bestela? Hona danantzako, bakarrik oparizik, da iketzik ez. Eta gaur gozokizek, gozoki pillo batek ardugu, bale? Bai, handerino banatuko dut gelan, Eta kotxe maiko guz, kajak eta kajak eta kajak.
Dago Paris ipeguz, pilluk eta Gero ja pillo bat Parisera eta pillo bat. eguz. Danantzako beste eguz. Parisera. Oine, badakizu, herririk herri gabiz, mendirik mendi, da etorri gara Gernikera. Da gero ibiliko gara etxedanetan. Jungo gara Gernike, Foru, jungo gara herri txikidanetara, herri handizetara eta Euskal Herri osotik ibiliko gara. Da zeitziko gutxietan. Oparize. Prest zauzi, Oparize gartzeko prest. Bai, ez da? Opari sorpresa asko dekondo, Opari sorpresa pillo bat. Bai. Da, hau bintatzen gara eskolarik eskola gabiz, gozokizek emon, da zeuen gutunek eta hartu, da gero, ze opari... Eta lezeron beste abesti Bai, zuen, bai. Y abestuko mori. Bai. Thank you.
gure nagusoekin taldeka argazkitxoa. Eta hor, eurek idatzera bezkartak eta bialdu genduzen barikuen. Eta ikusten dugu, hor, ekarri duzuela, bueltan, karroa, zoze. Bale? Banatuko guztuntxe, eta argazkitxoa eta banatu. Oso ondo. Pisu asko deko abitzu, Kontu ze, apurtu barik. Zara, lagurre, etxen Ya estudió el chico. Ahora de con pisu. Zelan ipintzen dugu?
Tranqui. Ez minutu, gu gara, Olentzu eta Marido Mingi, eta gu etortzen gara, oparizik emotek gabonetan. Jolasak ekarri dauz Olentzero sakuetan. Erako jolasak. Eta gero posopia. Oparizik, gela dago, Gelerako oparizik. Eta gero etxerako beste batzu. Horrez bakarrik gela dago, ganontzako. Hau ez, baina beste dago. Eta Olentzu eta Marido Mingi, eta zen indezta, gabonetan, zertzen gutxi dugu gabonetan. Oparizik, kantau egin dugu, etxekoekin egon, afaldu, amarik politxek jan, Danan izango txau kaixo, egunon, danan izango txau agur, eta listo, Olentzero eta Marido Mingi badoiez. Beste herri batera, gure astotxu dekogu, hemen badeko astotxun argazkiz, Olentzerok eta Marido Mingi dekien napo. Gaur ez dugu ekarri, napo. Ez dugu ekarri. Olentzerok eta Marido Mingi deki astotxu, Hemen bada astotxu, bada? Bada astotxu, Napo zitako astotxu, Napo, bai. Da, oin gabiz, herri diferentetatik, Gerniken, Forun, herri Goltzi, herri janetatik, oparizik emoteko danari. Eta gaur alderino gozokia. Gero gozokia. Gustatzen jatuen gozokize? Musik, ez da? Baina zuen Olentzerotzako zozerte badeko zu ez da. Zer mamitza Olentzero hori? Kartille. Kartile, honek kartile betutzu. Jamen, zuzen bitzu. Kiriza, Diego. Afe izan. Zuen emendik izan. Zuen emendik. Eskerrik asko. Juan dute. Oinez, zuan. Juan izan. Baina zuek ikesi zuen zozerte bai Olentzerotzako. Abe bai, zer egon gara entzaietan. Zer egon gara entzaietan. Bokadi bat baten barik bastan arzen abestu behar dut zuen. Zer abestuko gu. Zein da kartille, abestu bitzaguna. Venga, ba.
Angeleri, venga. Tan eskerrik asko, zesan bide. Eskerrik hori da kamero bingi. Eskerrik asko. Etorri 24 gure itzela, Bai. Ondo pasatu zen kale. Hori zertzan, Zer? Eskerrik asko. Agur, agur! Esan agur. Yeah. Sakuideko, oparizik gelarako sakue, txikizetan itziogu, gozokizek. Gero handereño banatuko doz gozokizek. Bai. Presa hauzi oparizik egartzeko? Bai! Ya hace falta eser, Gabona. Urtero
ezin zuen txarra nahi. Eta Mari Domingi, zeitzen da violentziak eta Mari Domingi? Eta ikatzain. Eta eskua garbitzu. Hori gaur, bueno, zure ikasi eskuzikinek emato. Afari ederra jan, arboliekin, etxia paindu, argizkin lekuetan, ezta? Kalien, zendi dau, kapelagaz, eta oso ondo, oso ondo. Politxo, edato. Da gaurrengo gu hemen, zuek ezakite kargo zuen, baina betzu zertu guzku izan hemen. Hemen aurreko taldien dekoguz gure bierrak hemen. Irakurtzeko euren karta, opariz bakotza zena irabe, gero gogu gara hemen busturialdako herri danetan. Gero oparize prestatu, etxietan itxi oparize, eta bierra antize dekogu, bierra antize. Baina, urte loitzen dugu moduen, engo. Da zuek uko zure ez. Da gero egongo gara. Bueno, baina, badeko. Vale, Danan izena dekoguz eta danan elbidi dekoguz, Vale, zelan deitzen naz. Baina zelan Ibai deitzen naz. Zure izena Ibai da, ba? Nik badak zure izena.
Superentzero laguntzaile zara, ez zara lentzero. Horrek hautzen ez dut izan, Aurrek urtikan beti, Eitzen da bezak, eskolatatik eta hona. Eurek eukitzen da bez monitoriek eta gauzak. Agur, aiende. Bago ez ja jendetik, oin beste eskola batera. Endogu bizitzi, Endogu bizitatxo eta posposi goiez. Agur dan hori. Agur. Bago ez. Bueno, lechero, listo. Bai. Venga, ba, eskerrik asko, Agur. Parece pagako gutze, Darantzak pagako gutze parece, Ai, ze ondo! Gozoki zik eizu, Gozoki batzu? Zeu entzako? Bai. Etxereko amaxintzako. Eskerrik asko. Venga. Bueno, va, venga. Hortu, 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 hortu,